Gaur Rodinen pentsalariaz ari gara. Zer pentsatzen ari da? Pentsalariaren eskulturak Dante irudikatzen du. Jainkotiar komedia egilea. Asmoa, eskultura talde bat egitea zen. Infernuko atea osatuz. Dante pentsatzen ari da nola iristen garen infernura edo nola libratzen garen infernutik. Jainkotiar komedia honetan garaiko kulturaren erreferentziak daude. Gaur egun ez genuke ulertuko erreferentzia hoien erdia, baino daukagun infernuaren ideia, hain zuzen ere, Danteren obran du jatorria. Ondoren hainbat margolarik lagunduta. Deabru gorria adarrekin, betiereko sua, torturak. Egia esan, jainkotiar komedian bada infernuko alde bat horrelakoa dena, baina bada beste bat, non kondenatuak urri zoztuan ondoratuta dauden, munstruaren erasoaren zain. Baina iraunduen irudia, suarena da. Baina zergatik goaz infernura? Gure bekatuengatik. Gaur bekatuak eta giza beharra konparatu nahi nituen, ea honi guztiari zentzu bat aurkitzen diogun. Argi gera dadila bakoitzaren bekatuak etzaizkidala bat ere interesatzen. Eta libre dagoena... Maslowren piramideak giza beharrak azaltzen ditu eta kategorietan sailkatzen ditu. Oinarrizko premiak daude. Hala nola, jatea. Hoiek betetzen direnean, beste behar izan maila batzuez arduratzen hasten gara. Errespetuaz, adibidez. Oinarrizko mailan, behar izan fisiologikoak ditugu. Elikadura, sexua eta atsedena. Haien gehiegikeriekin lotu ditzakegunak, gula, lizunkeria, nagikeria. Eta haserrea? Beharroiek ziurtatu ezin dituzunean sortzen da. Frustrazioa agertzen da. Segurtasun mailan, muturreko egoeran zikoizkeria bihurtuko liratekeen baliabideak ditugu. Goragoko mailetan afiliazioa eta aintzatespena ditugu. Errekonozimendua dagoenean, harrokeria hel gaitezke. Auzokidea ezagutzen denean, inbidia ager daiteke. Baina nola joan behar bat betetzetik gehiegikeria bat estaltzera? Jateko beharra badut adibidez? Jan ezinaren beldur banaiz, falta hori sentitzen dut, hutsune hori. Larritasuna agertzen da, antsietatea, orduan agertzen da gula. Eta erlazionatuta daude kategoria eta maila desberdinen beharrak eta gehiegikeriak. Adibidez, afektu hutsune bat badago, elikadura gula edo konfiantza harrokeria gehiegizko batekin bete dezaket. Gehiegikeria hoiei bekatuak deitzen zieten? Ez dut honen irakurketa erlijiosoa egin nahi, baina bizitza osasuntsu eta orekatu bat izateko nire hutsegiteak eta gehiegikeriak ulertu nahi ditut. Bakoitzak nahi duena egin dezala bere hutsegite eta gehiegikeriekin. Bizigaren gizartean, Europa 21. mendean, badirudi oinarrizko premiak nolabait asetuta daudela. Goragoko mailako beharrak asetzen saiatzen gara. Hau guztia YouTubeko kanal batetik kontatzen dizuet, sare sozialak ditut, eta bertan nire oporren edo abdominalen argazkiak jartzen ditut. Onarpenaren beharra, behar bada. Inoiz baino handiagoa izango da dagoeneko globala den gizarte batean. Gure denbora eta bizitza fisiko gainditzeko beharra ere badago. Nolabait ilezkorrak izatea. Lehen esaten zen bizitza betea izateko zuhaitz bat landatu behartzela, seme bat eduki eta liburu bat idatzi. Hirurak gure heriotzatik haratago irauteko ekintzak dira. Baina ez dago zuhaitzentzako lekurik, gero eta haur gutxiago ditugu, eta gure harretak ez du irauten liburu batek irauten duena. Beraz,
Hementxe gaude. Gure fama minutuaren bila interneten. Ez zaitez pasa. Badakizu bestela non amaitu dezakezun.